Jakin badakigu lurrak berotegi efektua jasaten duela. Honi esker, lurrazalean 15 gradu Celsiuseko bataz besteko temperatura dugu. Temperatura hau oso epela da. Hau eta beste ezaugarri direla lurran bizia sortu eta garatu egin da. Alabaina, giza jardueren eraginez berotegi efektua areagotzen ari da. Eta honen ondorio zuzena planetaren berotzea da. Eta berotzeak zer dakar? Poloen desizostea eta itsasmailaren igoera. Orduan, lurra bere horretan jarraitzen du? Ez. Ugarte batzuk desagertu egin dira eta berri bat sortu egin da. Hau da, lurraren mapa aldatzen ari da. Baldintza normaletan, ugarte hau sortzeko 1000 urte inguru beharko lituzkeen prozesuak 20 urte baino ez du iraun. Hona hemen desafioa. Non dago irla hau? Nortzuk dira bertako biztanleak? Zelan deitzen da? Eta bi poloen desizosteak eragin berbera izango lukete itsasmailaren igoeran? Bidali erantzunak erronka ortuella abildua gmail.comera.